Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitorritzan humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure semearen beheratzeaz jaso egin dezu eroria zegoen mundua. Eman zeure fededunen egiazko pazko poza, pekatuaren uztarpetik askatu dituzunek goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik, egun haietan, oraindik gaua zelarik, jaiki zen Jakob, eta bere bi emazteak, bere bi neskameak, eta 11 seme-alabak harturik, igaro zuen Jakob ibaia. Denekin igaro zuen ibaia, eta zituen guztiei ere igaro erazizien. Jakob bakarrik gelditu zen. Gizon bat burrukan ari izan zen berarekin egun sentirarte, eta ezin menperatu zuela ikusita, izter buruan jo zuen Jakob, eta honi izterra atera zitzaion, harekin burrukan ari zela. Orduan harek esan zion, utzidazu joaten, egun sentia data, baina Jakobek erantzun, ez dizut joaten utziko, zuk ni bedeinkatu arte. Beste harek galdetu zion, nola duzu izena? Harek erantzun Jakob, orduan besteak gaurtik ez duzu Jakob izena izango, Israel baizik. Jainkoen eta gizonen aurka ari izan baizera eta garaile atera. Jakobek galdetu zion orduan, esaidazu zure izena. Harek erantzun, zergatik galdetzen didazu nire izena, eta bedeinkatu zuen. Jakobek Penuen ezarri zion toki ari izen, eta esan zuen, aurpegiz aurpegi ikusi dut jangoikoa, eta hala ere bizirik gelditu naiz. Penuetik igaro zen orduko, atera zen eguzkia, eta Jakob errenka zijoan izterretik. Horregatik, Israeldarrak ez dute izterburuko zaini jaten. Jakob izterburuko zainean zauritua izan baizen. Jaunak esana. Erantzun Salmoa, zure begitartea dut ikusiko jauna. Entzun jauna nire auzi bidezkoa, adi ezazu nire deagarrotxa. Zure hartu berarriz nire arrena, gezur gabeko ezpain hauena. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan gizon deabrudun mutu bat eraman zioten Jesusi. Bota zuen deabrua eta mutua hizketan hasi zen. Jendeak harriturik esaten zuen, ez da inoiz olakorik ikusi Israelen. Fariseerrek berriz honela zioten. Deabruen buruzagiaren indarrez botatzen ditu honek deabruak. Herriz herri eta auzorik auzo zebilen Jesus. Haien sinagogetan erakusten, erreinuko berri ona hots egiten eta gaitz eta min guztiak sendatzen. Giza taldeak ikustean, erruki izan zituen, nekaturik eta lur jota baizeuden hartzairik gabeko ardiak bezala. Eta orduan ikaslei esan zien, uzta ugaria da, baina langileak gutxi.
egin beraz otoitz usta jabeari bidal ditzala langileak bere ustara, jaunak esana. Evangelio hontan entzun dugun esaldi hau eta igandekoan ere agertzen zen, ateratzen zen, hain zuzen ere, askotan bokazioen alde erregutzeko erabili izan da. Jesusek berak hoxe esan baitzen bere ikaslei. Ikusita, jende talde guztiaiek hartzairik gabeko ardiak bezala zebiltzala eta esan ziren, usta ugaria da baina langileak gutxi. Egin beraz otoitz usta jabeari bidal ditzala langileak bere ustara. Hoxe, Jesusek bere ikaslei esandakoa eta beraz guri ere esaten diguna. Eskatzeko jangoikoari, beti gure konfiantza berarengan jarri behar bai dugu, eta ez beste inorengan, ez beste ezerengan. Garai batean, gure herrietan eta bokazio asko sortu dira kristau bizitzako estado guztietarako. Eta, baino horrek ez zuen esan nahi eskatu behar etzenik. Gaur egun, ikusten dugu halako eskasia, kasik estado guztietara, baino honek ere gonbidatu behar gaitu gehiago eskatzera. Baina gure konfidantza ez da egon behar momentuan eskasia edo ugaritasuna dagoelako. Baizik eta jangoikoa indartsua delako, ahal guztiduna delako, dena bere eskuetan dagoelako. Eta hoxe izan behar da beti kristauaren itxaropena. Naiz eta momentu batzutan, jende gehiago, edo gutxigo, edo bokazio gehiago, edo gutxigo ikusi, kristauak batez ere eutsi behar dio esperantza sakon horri. Jangoikoak egin gaitu eta bere eskuetan gaude. Eta historiari begirada bat egiten badiogu, ohartzen gera hala dela, halako gora berak egoten direla, momentu batzutan oso fuerte, beste batzutan ez, baino edozein kasutan hortxe dijoala aurrera beti. Jesusek egindako promesa hor bai dago. Ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azkenen arte. Horregatik guk beti itxaropenez konfiantzaz eskatu behar digu jangoikoari. Gaurko evangeliontan eskatu dugun bezala, langileak bidal ditzala bere ustara. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu, gaurko egunetan bereziki bokazioen alde. Gazte askok entzun dezatela jaunaren deia eta berak eskatzen dien bidetik ibiltzeko borondatea izan dezatela eskale zaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Maite Sukuntza zena jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan eskale zaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna, eta eraman egunetik egunera zerutat bizi berria geuregan agertzera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun betireko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri hain zaundiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta igeru guztiekin batean,
goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoalan ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gehituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, bereziki maite suguntza, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei.
Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea elkarri. Jangoikoaren ditotxa. Ona hemen jangoikoaren ditotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun, otoitz. Mugarik gabeko zure maitasunaren doaiez janabitu gaituzu jauna. Egizu lor ditzagula salbamen fruituak eta bizi gaitezela beti zu goresten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Lehenka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santua. Zoazte jaunaren bakean.